Joan den larun batean Euskal Gastronomia elkartean, 13. sagardo lehiaketari dagozkion Gipuzkoako Foru Aldundiko sarien finala egin zen. Lehiaketa askoz lehenago hasten da egiten, apirilaren 16an hain zuzen. Egun horretan amaitu egiten baita izen emateko epea. Geroago laginak hartzeari ekiten diote sagardotegietako upeletatik. Botilek ez daukate etiketarik, eta antolatzaileek etiketa berdina jartzen dute botila guztietan, eta zenbaki bat gehitzen dute botila bakoitza identifikatzeko. Lehen baealdia analisi fasean egiten da, sagardo bakoitzaren anonimatua bermaturik beti ere, eta fase hori laborategi enologiko ofizialean egiten dute. Galbaetik igarotzen diren sagardoak ganberetan gordetzen dituzte dastafasea heldu arte. Aurten, Fraisoroko laborategi zaharrean gorde dira, laborategi berriari atxikita dago. Fraisoron gaude, laborategi zaharrean, hemen daukagu kamera bat, eta hemen daude sagardo txapelketarako sagardoak, aurten bildu ditugun sagardoak. Hemen gero pasatzen dira analitika egitea, eta gainditzen duen sagardoak gero dastatu egin behar dira. Hortarako juten gea beste laborategi, gaurko laborategira, eta han dastatzen dira sagardo guztiak, eta azkenean uzten dira bakarrik finalea dihoaztenak. Dasta taldekoak sagardo guztiak dastatzen aritzen dira 2 hilabetez. Lehiaketara aurkeztu diren laginak ote diren ere ez dakite. Hori Fraisoroko nekazaritza eta ingurumen laborategiko gelan egiten da. Laborategia funtsezko lanabesa izan da sagardoak azken urteetan izan duen hobekuntzan. Lehiaketa honen sortzetiko helburua, ekoizleek egindako ahalegina saritzea da. Sagardoak batetik historia eta tradizioa, eta bestetik modernotasuna eta bilakaera batzen ditu. Bi adar horiek, itxuraz antagonikoak, Gipuzkoako sagardotegien etorkizunaren aldeko erronkaren parte dira. Hemen dastatzeko sala berria, hor dastatzen ditugu sagardo guztiak txapelketan parte hartu dunak, eta azken finean da sagardo horiek sailkatu finalea bidaltzeko 6 sagardo bakarrik. Sagardoa naiz eta edari, antzinako edaria izan, gaur egun oso eguneratuta dago, oso modernoa dago, orduan nahi ditugu bultzatu kalidadea. Hortarako Gipuzkoako Foru Aldundia antolatu zuen, aurten da 13. edizioa, sagardo txapelketana, eta nahi ditugu bultzatu sagardo gilen lana, sagardoa enboteatutan kalitatea. Eguneko dasta egin ondoren, dasta batzordeko kideek iritziak eta balorazioak trukatzen dituzte sagardoen ezaugarriei buruz. Oianaren familian sagardo tradizio handikoak dira, eta hark berak eman dizkigu gakoak sagardo bat baloratzeko. Aurreneko gauza egiten duguna, zerbitzen digutenean edalontzia, da ikusi zelonako itxura duen edalontzian, eta ze jokaera daukan, ez da? Batez ere zenolako aparra edo txinparta uzten duen basoan. Eta koloreari ere begiratzen diogu noski, izan behar du kolore pixka bat, honek daukan antzera, hau kolore ona da, eta daukan itxura edalontzian oso ona da, joera oso ona dauka, bere grasa uzten digu, eta txinparta honeko sagardoa dela esan dezakegu. Orduan, aurrenekoa daukatena da hemen fase bisuala, eta ja kolorean ondo jarriko diogu, edo oso ondo, eta itxuran ere ondo jarriko diogu. Gero, begiratu behar dugu, hasi behar dugu usaitzen, sudurrean nola dagoen. Aurreneko geldian usaintzen dugu, ze badaude akatxo batzuk geldian ikusten direnak, eta eroia pixkar mugitzen dugu, usai guztia atera dadila, potentzial guztia ikusteko. Hontan ikusten dugu akatsik ez dago behintzat, eta bai usai goxoa ditu, fruta usaia daukagu, sagarra gorazten digu, orduan oso sudurrean esan daiteke ere sagardo ona dela. Orduan jarriko diogu, intentsitate aldetikan ona eta kalidade aldetikan ere ondo dagoela. Eta jazten geha hauan sartzen sagardoa. Eta ikusten dut sagardo ekilibratu bat dela. Badauka bere bisitasun puntua, baina sagardoaren tipikoa izaten dena eta ez dauka ezer deskonpensaturik. Berez sagardo borobila dela esan dezakegu. Hauan badu
gorputza badauka, grasa ere badauka, usten digu, eta sagardo ona bezala jarriko dugu, berez. Eta bukaeran harmonia galdetzen digu. Esan dugu, sagardo, orekatua dago sagardo hau, ez dauka ezerrez hauan destakatzen duenik gaizkira, eta ona badago. Aukeratutako sagardoak finalera pasatzen dira. Hernaniko Altzueta, Martuteneko Gartziategi, Adunako Aburuza, Andoaingo Gaztainaga, Aiako Izeta eta Usurbilgo Saizar iritsi dira finalera, baina epaimaiak oso zaila izan du sagardo irabazlea aukeratzea. Sagardogileentzat urduritasun uneak dira, lehiaketaren ospea gero eta handiagoa baita urte batetik bestera. Azkenean, Andoaingo Gaztainagak irabazi zuen lehen saria, Altzuetak bigarrena eta hirugarrena Gartziategirentzat izan zen. Jose Angelek saria bere familiari eskaini zion, baita urteetan bere lana aintzat hartu duten bezeroei ere. Poz aldeia, jundaneko 24 urte honetan jendiak eman diun poza, satisfazioa hau oidiz zehatzaiat, eskentzaiat. Eta etxeko jendia han lan egin nahi, hola segitzaula beste urte batzutan. Erakundeek sagardoa bultzatu dute, eta horri esker beste arrazoi batzuen artean, produktuaren kalitateak hobera egin du. Hala ere, Gipuzkoako Foru Aldunditik lanean segitzen dute, sagardoari aurrera egiteko aukera emango dioten listoiak gainditu nahian. Diputaziotik lehen hasieran hasi ginen azterketak egiten, azterketa fisiko-kimikoak egiten. Lehen urtetik hasita panelkata jarri gendun martxan, eta hori tresna oso interesgarria izan du da etorkizunerako finkatzeko sagardoaren hobekuntza. Eta orain beste hirugarren fase batean sartzera goaz, nun sagardoaren elaborazioan zerikusia duten elementu guztiak aztertu eta nola etorkizunerako zer sagardo, nolako sagardoa egin nahi dugun hobekuntza egiteko. Baita ere, kontuan hartu behar dugu sagardo onaren apustua egiten dugula, eta baita bertako sagarrarekin egindako sagardo onaren aldeko apustua egin nahi dugula. Lehiaketaren amaieran urtero, bazkari bat egiten dute Euskal Gastronomia Elkartean. Sagardoak iragana baino etorkizun handiagoa duela ospatu beharra dago eta.